Janotik aurkeztu behizute Lagunak izeneko bideoklipa. Eginda bideoklipa hau ilusio askorekin. Urtetan ari ginen pentsatzen, egun bideoan nahi dugu Aspanogina, ospitala ezaguterazi, ez da leku triste bat. Ospitalan ere, une alaiak ere badaudela, ez? Eta zenbat jende eta zenbat lagun etortzen dira bertara, ez? Irrifadeak eta bizipoza banatzera. Eta hori nahi dugu azaldu. Eta omenaldi bat da nahi, ez? Parte hartu duten guztiei eta eskerrak eman. Dauden guztiak dira, baina diren guztiak ez daude. Pizkat Nekanek aipatu du hori guztia eta egia esan, bideoklipa oso sencillo da. Etxe puzte harrituko, baitasun handikin eta horretzen aritu da horretzen, hor dagoen. Inortegiatia eta bera, mentago, baina oso sencilla da, nik uste dut, pizkat Nekanek jartzen dio ikasteko pasioa, ze Aspanogiko aurrentzat eta zenidentzat momentu txiki guztiak ere oso entartxua dira eta horregatik bera emozionak duzen da, ez eta egunero, ez da momentu bat. Baina, hoize, da beste otarrale bat, gehiago, eguneroko bizimodu honetan, ez? Abestia betagarri taldearena da, Unailo jarri zuen hitza, eta Iñaki betagarriko abeslariak ere parte hartzen du Pirritxekin batera, ikusiko ditugu ospitaleko irudia, baina abestia Iñaki eta Pirritxera ikusiko ditugu abesten hori. Betagarri nire gure eskerra, Iñaki bere Aspanogi aspaldi zebilen Nekanek esan duen bezala, bideo hori egin nahian, erakutsi nahian, ospitaleko beste realitate hori ere existitzen dela, eta hori gurekin harremanetan jarri zenean, hau nola egin dezakegu, eta abestia ere garbi zeukaten Lagunak, ze azkenean abestiaren letrak esaten duen guztia ere bat zetorren Aspanogiren filosofia guzti horrekin, eta orduan lanean jarri ginen, eta hankaz gora jarri genuen ospitala, ze gara, ospitaleko ibilbide guztia markatzeko, ospital guztia erabili genuen, baina, egun polita izan zen, drag eta polita izan zen, eta guzti hori nik uste isladatzen dela, eta gure alegina, gizartegintza elkartean beti izan da, elkarteen errealitate hori azaleratzea, gizarteratzea, eta beste modu bat ere bada. Eta eskerrik asko bertako personal guzti esan dizue, baina nahi dago kalidadea, humanoa, materiala eta abar luze bat. Eta esortzen garen bakoitzea, sentitzen gara etxean bezala zuen artean eta pozik etortzen.